Inauteriak ez dira soilik mozorroak, festa eta algara. Inauteriak herri baten ispilu dira. Eta gaur, Debabarreneko inauterien inguruan hitz egingo dugu. Zer diren, nondik datozen, nola iraun duten. Baina, zer dira inauteriak? Inauteriak neguaren amaiera eta udaberriaren hasiera ospatzen duten jai herrikoiak dira. Egun hauetan arauak irauli egiten dira. Mozorrotu, izenak aldatu eta normaltasunean ezkutuan geratzen den hori agerian geratzen da. Askatasun kolektiborako tartea dira. Barrea, kritika soziala eta gehiegikeria zilegi diren une bereziak. Baina, nondik datoz? Inauteriaren jatorria oso zarra da. Nekazaritza eta naturaren zikloei lotutako erritu paganoetatik datoz. Negu hausatu, uzta ona eskatu eta bizitza berria ospatu. Gerora, Elizak egutegi kristauan txertatu zituen. Garizumaren aurreko azken gehiegikeria egun gisa. Hortik dator karnabal izena, karnebale, haragia uzteko garaia. Baina herri askotan izaera desobedientea ez zen inoiz galdu. Adibidez, satira eta boterearen parodia. Euskal Herrian inauteriak bereziki biziak izan dira. Pertsonaia mitikoak, animaliak, epaiketak, zigor simbolikoak. Mozorroak ez dira apaingarri hutsak. Identitatea aldatzeko tresnak dira. Frankismo garaian debekatuak izan arren, inauteriek bizirik iraun zuten. Eta horrek erakusten du ez direla folklore hutsa, baizik eta herri memoriaren eta erresistentziaren parte. Kaldereroak Euskal Herriko hainbat herrietan ospatzen diren inauterietako pertsonaiak dira. Antzinako pertz edo lapiko konpontzaile ibiltariak irudikatzen dituzte. Zartagin, lapiko eta mailuen hotsekin kaleak hartzen dituzte. Donostian kaldereroen eguna inauterien iragarle da 1884tik. Eibarrera 1930ko hamarkadan iritsi ziren. 1922 eta 26 urteen artean irten ziren kalera lehen aldiz, helburu sozialarekin. Gerra zibilarekin eten ziren, eta 1981 urtean, kezka dantza taldeak berreskuratu zituen. Ordutik urtez urte indartu dira, kantu eta bertso berriekin eta hartzaren agerpenarekin. Deban, kaldereroak inauterietako adierazpen berezienetako bat dira, neguari agur esateko erritu kolektiboa. Urte luzez galduta egon ondoren, 2020an berreskuratu zituzten, eta herri memoria eta komunitatea aktibatzeko tresna bihurtu dira. Kokodantzak Eibarko inauteri tradizio zaharrenetakoak dira, herritu ibiltaria da. Baserriz baserri eta kalean zehar. Ez dira ikuskizun hutsa, herria bera antzesten duen une kolektiboa da. Makila dantza ordenatua eta koko marruen kaos hutsa. Koko janztea ez da pertsonaia bat izatea, eguneroko nortasuna eskutatzen dute. Mutrikun inauteriak piko melatosekin hasten dira. Pertsonaia honek piku bat du buruan eta kainabera batekin ibiltzen da. Kainabera hortan piku bat du zintzilik eta umeak pikua hartzen saiatzen dira. Oiarraren jokoa izeneko ohitura zarra bizirik dago oraindik, 100 urte baino gehiagoko historiarekin. Joko honetan jokalariak begiak estalita eta jendearen oihuen laguntzaz oiarra dagoen kutxa jotzea du helburu. Antzina, benetazko oiar batekin egiten zen eta hau harrapatzea ohore handizat zuten. Gaur egun berriz, eskaiolako edo metakrilatuzko oiar batekin egiten da, baina festa gero berdin-berdin mantentzen da herrian. Hartza pertsonaia barikuan ospatzen da, eta kantu jira egiten da herrian zehar. 1924an, Guillermo Bengoetxea txindurri bertsolariak idatzetako laukoplarekin. Frankismo garaian ohitura hau debekatu zen, baina herriaren memorian mantendu zen, eta gaur egun berreskuratu egin da. Hartza simbolikoa da, neguaren indarra, naturaren basatasuna eta ziklo berriaren hasiera irudikatzen ditu. Eskolek, elkartek eta herriko jendeak lortu dute ohitura hau belaunaldiz belaunaldi transmititzea. Debekatuak izan arren, inauteriak ez dira inoiz desagertu. Forma aldatuz eta egokituz joan dira, baina bizirik jarraitzen dute. Hau izan da dana gaurkoz, sartu eta kitxo.eu zen eta kuskusiatu gure sare sozialak. Aio!